Egunon guzti-guztioi, eskerrik asko nasetorte gaitik, Hemetxe Veracruz ikastolan batu salien dan hori eskerrik asko, baita be telematikoki bat eginda dagozan, modu virtualean bat eginda dagozan, EBI sareko irakasle eta ikaslei be, eta eskerrik asko, streamingez jarraipen egiten zagozien guzti-guztioi be. Badakizue, jasotakoa jaso, lehiaketa honen sali banaketan gagozala gaur, hau sariketa hau, Bilboko Lesbarrutiko kultur erakundeen mahaiak eratzen dau, urterokoa da, 9. edizioa da urtengoa, lantzean gai baten proposamena egiten jake EBI sareko ikasleei eta lanak batzen dira, jasoten dira. Oker espanago, EBI sarearen mapa, hortxe daukagu gainera, hortxe non dagozan, EBI ikastetxeak, Hemetxe Bizkaian zehar non dagozan, mapa gero eta zabalagoa gainera, gero eta gehiago diralako, eta hortxe ikusteko modua ben, euki badaukagu. Bueno, aurtengoan, gaia badakizue, ekologia integrala izan dela, laudato ziko ardatza ba izan be, eta hori gai hori izan dozuela, zeuen lanak aurkezteko izan be, gai garrantzitsua da guretzako, ze uste dugu ekologia integrala mundu justuago baterako eta mundu hobe baterako bide egokiena bala. Jakina izan dugu, zuek horretaz kontzientzia daukazuen ala ez, ikusi dugu baietz gainera. Entzun nahi izan dugu, zuek esateko daukazuena be, eta esan dozuenetik atera dugu ondorioa, asko dakizuela horretaz mundu hobea eta mundu justuagoa nahi dituzuela. Ingurumena zainduta, justizia soziala, bizimodu soilagoak eta jasangarriagoak, hori guzti hori nahi dozuela, eta bizimodu hobea nahi dozuela. Azken batean, gizakion, hau da, pertsonon eta inguruaren arteko harmonia behar da, hori zaindu egin behar dugu, eta erakutze dozkuzue zuek, zaindu nahi dozuela, eta eskertzen duzuegu gainera. Eskertzen duzuegu egindako lana, ahalegina, eta baita zeuen konpromisoa belan, itzelak hartu bitugulako, eta askotxo gainera. Ikastetxe danok parte hartu dozue, eta etapa guztietan, eta beraz eskerrik asko parte hartzea gaitik. Eta bueno, eskerrik asko baita be, lan honek epaitzen ibili diran 3 personei, lan itzela eukidabe eta horretxe ibili dira, Igone Etxebarria, Labairu Fundazioko zuzendaria da bera, Roberto Vidal behortxe ibili da baita be, Bilboko Lesbarrutiko ekologia integraleko batzordeko ordezkaria, eta baita Oiane Irazu, bera Bizkai Irratiko kasetaria be, eurentzako be, lan handia eginda benez, ia txalo zaparra da handi batia, ondo, entzuteko moduan. Bueno, eta jentea hemen urduri biliko bat segurutik sariak eta hartzeko, baina aurretik eta sariak banatzen hasi orduko, Hementxe Veracruzeko dantzariak be, apurratu urduri dago zala zan dabe, baina dantzan egiteko gogotzu dagoz, Eta eurok beraz ondo etorria eta aurrezkua, txalo zaparra dandia, beraz, Veracruzeko dantzarientzat. Oso ondo,
Eskerrik asko Veracruzeko dantzariei, akaso batzu gainera Zerutxu dantzataldeko dantzariak izango dira, Zerutxu dantzataldeak 60 urte bete ditu aurten, da ospakizuna degonda asteburuan eta akaso irutariko batzuk izango dira taldeko dantzariak. Bikainak behintzapai, Bueno, dantzeagaz dagoeneko ekitaldiari hasiera emonda, orain bai, sariak banatzen, orain bertan hasiko gara, eta hortxe pantailan ikusiko ditugu, bai bideoak, eta gero baita be hartuko dituenen adierazpenape. Txikitxoekin hasiko gara, bai, aurre hezkuntzatik hasiko gara, Muskizko San Juan ikastetxea da irabazlea aurre hezkuntzan, Amalurraren altzo magikoa da lana bideoa, eta epaileek hauxe esan dabe lan hori dala eta. Talde ederrak parte hartzen dau, birziklatzeari erreparatuta, bai kantuko mezuak, bai karteletan jasotakoak, ekologia integralaren kontzeptuagaz bat datoz. Irudia eta soinua ondo jagonda dagoz, eta hauxe da, Amalurraren altzo magikoa, hauxe bideoa. Biziklatzen badugu, dantza egiten dugule planeta, zaro gurekin. Muskizen bada ikastetxe bat, San Juan ikastetxea, bihotzez maitatzen duguna, urdina da gure kolorea, lurra zaintzen dugu, hori da gure bandera. Biziklatu zaindu ikasi eta lagundu, amaiurra maite dugu denok batera mundu, agenda bingo erizten datza gure bidea da, etorkizun hobea gure eskuetan da. Nik papera nazi bidelagoa kompetitza. Aita, bidelagoa hemen zartxeta. Ina naiz kontuan niz. Berdea zure txea da. Nik plastikoa nahi fosfari. Ona, hori da. Etorkizun hobea gure eskuetan da. Ebitaldekoa da gure eskola, elkarrekin ikasten dugu, ilusioz eta gogoz, errespetua, ardura eta... Txalo zaparra dago ondo merezia gainera San Juaneko entzat, edo Gerrespanako hortxe eurekin bat egiteko aukerea izango dugu, eta pantailan ikusiko ditugu. San Juan, egunon! Ze pozik, Oso lan polita egin dozu, Txalo zaparra da zuentzako hemen didua! Hortxe saria ikusten gagoz gainera, Hortxe dauki horren saritxo hori, eskerrik asko egindako lanagaitik, mezuren bapai guretzako? Eskerrik asko zeuei, zorionak eta ospatu saria, bale? Eta holan jarraitu, agur! Hortxe gaztetxoenak, aurre hezkuntzakoak, eta sari gehiago daukagu, orain, lehen hezkuntzarakoaz, eta lehen hezkuntzan Artxandape ikastola izan da irabazlea, eta euren bideoen izenburua erralkon da etxe komuna zaintzen, eta epaileek hauxe esan dabe. Teknikoki ondo eginda dago, modu erraz baten adirazi dabe, zer komunikau gura daben. Ekologia integralaren kontzeptuaren alderdi biak agirian eta ondo lotuta agertzen dira. Pertsonak zaintzea, eta planeta zaintzea. Natura zaintzea, ez dela nahikoa, adiraziz hasi, eta garrantzitsutzat jo dabe pertsonak jagotea. Inor, kanpoan ez iztea. Lekuan lekukoa, dibertsitate iturri moduan. Pertsonak, kultura eta natura. Lurraren oihua
pobreen oiuagaz lotu dabe, eta hause, erralkon da, etxe komuna zaintzen Artxandapekoen bideoa. Batzuetan pentsatzen dugu natura eta pertsona gauza ezberdinak direla. Baina ekologia integrala dio dena dagoela lotuta. Nik lur eta ura zaintzen dut. Nik inor kanpoan ez geratzea nahi dut. Nik gutxiagorekin hobeto bizi naizela badakit. Nik gure herriko sustraiak maite ditut. Lurraren oihua ziroen oihua da. Guztiok batera. Lurraren oihua ziroen oihua da. Etxe komuna zaintzea bizitza zaintzea da. Etxe komuna zaintzea bizitza zaintzea da. Hortxe ba, txaloak Artxandapekoen zape eta Artxandapekoak emetxe geugaz. Artxandape, egunon, zorionak! Pozik ala ez? Igarten da, oso pozik dago zala, Bueno, hortxe dakazue bera zuen diploma, irabazi dozuena zeuen bideo horregaz. Badaukazue guretzako mezurik? Hori da poza, Ba, eskerrik asko eta txalo zaparra da hau zeuentzako, hau Artxandape! Bueno, bagoaz DBH-ra honen bestez, eta ondoko saldu dabe Artxandapen, DBH-ra goaz bai, eta San Felix ikastola, izan da Ortuellako San Felix ikastola izan da irabazlea, lurra zaindu, bizia zaindu izeneko lanagaz, eta hause izan da bepaileek lan hori dala eta. Kantuak dinoan moduan, zaindu elkar, zaindu mundua, kontzeptuaren gainean gogoeta, begirada, ekintza, justizia, bakea aldarrikatzen dabez, eta danok gara parte horretan. Ari fin batek lotuta gagozalako. Kantuaren bitartez emonda bemezua, kantua entzuten da bitartean, letra azpi idatzita agri dala. Eta hause da, lurra zaindu, bizia zaindu. San Felix. Nasten dut, haizeak dakar mezua, zaindu nik zainduzu, bizitza dena bat da. Itxasoak negar egiten du, basoak hitz egin nahi, lurra gure etxea da, ez dugu bigarren bat. Lurra zaindu, bizia zaindu, dena lotuta dago bihotzean. Eskuek ematen dute, bihotzek jasotzen, zaindu elkar, zaindu mundua. Ez da nahikoa, begiratzea, egin behar da aldatzea. Justizia eta bakea, lur berdean eroak dira, da gurean lurrean, zure opariak gure artean. Eskerrik asko eguzkiari, eskerrik asko bizitzari. Lurra zaindu, bizia zaindu, elkarren artean amets berria. Denok gara, ari fin bat, abaluraren bihotzean. Bueno, eta honen bestez, bagoaz Ortuellara ba, San Felix, egunon! Zer moduz, ondo? Saria, merezita, ez?
Eskerrik asko. Zorionak, hortxe diploma hortxe daukazue eta badaukazue mezuren guretzako? Bai, eskerrek eman nahi dizkizuegu sari honengatik eta aukera honengatik guretzak lehiaketa hau ez da bideo bat egitea bakarrik, baizik eragiten dugun gai bati pentsatzeko aukera. Ekologia integrala birziklatzea eta natura zaintzea baina askoz gehiago da. Horrek esan nahi du dena lotuta dagoela, ingurumena, berriak, gure bizitzeko modua eta eraikitzen ari garen etorkizuna. Bideo honekin eta beste honekin mezu simple bat zabaldu nahi dugu. Planeta guretzea da, bakar bat dagoela eta zaintzen ez badugu, ondoriak denok jasango ditugula. Gainera, oso ideigarria iruditu zitzaigun partekatzea abesti baten bidez. Uste dugu oraindik garai jaudela gauzak aldatzeko, baina horretarako konpromisoa behar da. Ez bakarrik gobernuen edo enpresen aldetik, baita gutako bakoitzaren aldetik eguneroko bizitzan ere, keinu txikietan. Eskerrik asko antolakuntzari lehiaketa hau sortzeagatik eta baita gure irakaslei, familiei eta ikaskidei beraien laguntzetik. Oso lagungarria izan dena. Espero dugu gure bideoa hausnartzeko balio izatea eta gogoratzeko lurra zaintza, pertsonak zaintza ere badela. Eskerrik asko sareagatik. Bideoak txaloa merezi ditu eta mezu ederro honek be, txalo zaparra da galanta merezi dau bai. Eskerrik asko zure txaloak ostabe, bai, jo! Libre, txaloa jotea. Eta bagoaz honen bestez, batxiller lanbide heziketara, Avellaneda ikastetxea irabazlea, kamisetaren bizitza izeneko bideoagaz. Eta epaileek hauxe esan dabe. Kamiseta bat sortzen danetik, zaborretara doan arte egindako ibilbidearen bitartez, erroparen kontsumoaren ganeko gogoeta egindabe. Eta horren aritik, birziklatzea bultzatu. Neurri bako kontsumoan oinarritutako bizimoduan erreparatu dabe, atzetik horrek daukan produkzio eredua kontuan hartuta jakina. Irudi errealak azbatera, marrazkiak tartekatu dabez, ahotzetan be erregistro ezberdinak erabiliz. Hauxe dozue, kamisetaren bizitza. Aiba, eta zu? Nondik atera zara? Uk sortutako kamiseta naiz eta nire bizitza kontatuko dizuet. Pues guai. Bueno, agur, ondo pasa. Agur! Hegadi transkontinental batera igo berri naiz. Beste kontinente batera bideratuko dut aneros nasaten. Hau bai kutsagarria. Zer zara zu? Kamiseta bat naiz eta nire bizitzaren zikloa azaltzen ari naiz. Oraintxe bertan azaltzen ari doan garraia kutsatzen duena. Gozatu. Horrelako hegadi transkontinental batek 458 tona karbono dioxido inguru herri ditzake. Ez du karbono dioxidoa isurtzen bakarrik, ur-lurruna ere isurtzen du eta klima inpaktu orokorra biderkatzen duten arrastak sortzen ditu. Hori guztia 10.000 kilometro egiten dituen gasolinasko auto baten balekidea da. Urtero, 7.000 milioi zuhaitz lanatu beharko genituzke kopuru hori konpentsatzeko. Benetan tristea da eta nahiago nuke bidaia hau ez egitea eta antokiko produktu gisa erabilia izatea. Egia da. Aitana bezala jende askok arropa erosten du benetan behar izan gabe. Kontsumismo eredua hau da, asko erosi eta gutxi erabili. Gutxi erabiltzen naute, baina hala ere gehiago eta gehiago erosi nahi dute. Ama! Zer! Ez dut gustuko dan ezer jantzeko, arropa gehiago behar du? Burututa zaude, ez izut arropa gehiagorik erosiko. Gainera, jantzen ez duzun arropa asko duzu. Jode, ama! Arropa gehiago nahi baduzu, zurea berrera bile. Vale. Tira, orain guztia botako dut. Jende gehienak nahi ez duen arropa sakarrontzira botatzen du, baina hau ez da egokiena ingurumenerako. Ez bota, birziklatzeko esan dizut. Arrazoi duzu ama, behar duen norbaiti emango diot. Baina amak esaten duen moduan bada beste aukera bat, ekonomia zirkularra. Eta gogoratu, gutxiago kontsumitu, Gehiago birziklatu. Eta mundua zaindu. agur! Kamiseta bakar batek zenbat kutsatu lehikeen, ez da? Eta hori erakutzi gozkue, Avellaneda ikastetxekoek. Avellaneda, haupa egunon! Zorionak? Eskerrik asko! Pozik, zeuen diplomarekin? Bai, oso pozik. Hor dago, zeuen saria, oso ondo erakusteko modukoa da eta badako zuen mesutxore guretzako? Eskerrak eman nahi dizkizuegu eta oso pozik gaude bideoa baloratzeagatik eta espero dugu jendea bideo hauekin kontzientziatzea eta hori eskerrik asko.
Zeueri eskerrik asko eta zeuentzako baita da baina da, txalo zaparra da handia, oia, oraintxe joko dutzu eguna. Mila esker bai, kontzientzia ikusten dugu, gure gazteek badabela, eta horrek asko posten gaitu gainera. Honen bestez, gela egonkorra, aula estable, eta San Biator ikastetxea izan da irabazlea, Amalurra, zure esku gaude. Horixe da izenburua eta epaileek hauxe esan dabe. Bideo honetan, ekologia integralaren hainbat adar jasoten dira. Alde batetik, dibersidadea eta inklusioa agirian jarri dabez. Eta bestetik, planeta eta pertsonak zaintzea. Biak hartu dabez kontuan. Hauxe beraz, San Biatorren, Amalurra, zure esku gaude. Kontatuko du. Kanso, Amalurra naiz. Zue, etxean naiz. Ama, Duda y Gerardo. Bidean, txabot, asko, gago. Bidea kutsatuta dago. Aztu duzue. Zu etxean naiz. Cuarto, li, Sí, liburuak. tua, lito. Amalurra saldu da. Etxea komuna da. Lae, lanu, nahi, Dute. nunte. Nazago, etxabaran, asko. Ia, destuko du. Baina. Ma, Duda, Olo, Tratatzen te, badugu. Porgilero da. Zainduko dugu. Eta zuek. Hortxe, martxaz beterik, San Biatorretik betorriak bai. San Biator, egunon, zorionak! Egunon! Zer moduz? Hor daukazue diploma, ze polita, ze doktorea, zuek irabazitakoa, hau patxapeldunak, txaloak eurentzako ia, San Biator! Erakutzi ondo bai. Zeo zer daukazue guri izateko? Mila esker, zeueri, eta txalo zaparra da handia bai, hau San Biator, berretako gela egunkor horretara beraz, Bueno, sali gehiago daukagu, baina atzedentxo bat hartu behar dugu eta dantzaldi bat ikusi. Hemen, La Immaculadako ikaslea daukaguz, eta eurekin batera Mirali Martin bebai, eta kantu koloreren esna zaitez, kantu hori, dantzan egingo duzkue. Txaloak eurentzako! Beso bat gero bestea, astindu indarrez bat.
lagundu. La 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 la, oh. Zabaldu begiak, begira gure mundua. Zabaldu begiak, oh. Atza beso bat gero bestea, astindu indarrez banandua airea. Ama lurra da gure ama, zaindu gure lurra. Dantza dezagun, mugitu zaitez, esne bidetik oihartzuna entzun dezagun. Altxatu zaitez, salto, irri, dantza zaindu dezagun. Esnatu zaitez, gure planetak behar gaitu kaso dezagun. Mugitu zaitez, bat, bi, hiru. La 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 la, esnatu zaitez lagundu. La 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 la, oh. La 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 la, esnatu zaitez lagundu. La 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 la, oh. Dantza dezagun, mugitu zaitez, esne bidetik oihartzuna entzun dezagun. Altxatu zaitez, salto, irri, dantza zaindu dezagun. Esnatu zaitez, gure planetak behar gaitu kaso dezagun. Mugitu zaitez, bat, bi, hiru. La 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 la, esnatu zaitez lagundu. La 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 la, oh. La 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 la, esnatu zaitez lagundu. La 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 la, oh. Zabaldu begiak, begira gure mundua. Zabaldu begiak, oh. Mila esker ba, La Immaculadari, eskerrik asko, eta baita Mirari Martinari be eurekin hemetxe gonda eta, bueno, gero beste dantzalditxo ape, egingo duzkue, baina esnatu, nik uste dut, esnatu garela, ez da? Martxa bizia ekarri dabe eta bai horixe. Bueno, ba, aurrera goaz, orain, sali bereziekin hasiko gara, eta azteko behintzat, jakintza alorra arteko bideorik onena sarituko dugu. Otxarkoaga irakasguneko lurrarekin bat da, eta hauxe da epaileek esan dabena. Luzetxoa gainera, Bideo hau alorrean artekotasunaren adibide ona da. Gai izan dalako modu koherentean josteko arlo teknikoaren, gizakiaren eta hizkuntzaren arteko sarea. Mezuak baino garrantzi handiagoa dauka, kasu honetan, bertan erakusten dauen hezkuntza ereduak. Arotzeria eta sukaldaritza arlo ezberdinak dira, baina lortu dabe biak ari bategaz lotzea, ortua eta lurra. Kantuan, hizkuntza ezberdinak erabilteak kultur aniztasuneko errealitate globala dakarrezku. Aldi berean, kulturen arteko alkarrezketarako kidetzat. Planeta zaindu beharra erakusten dau, baina erdigunean pertsona zaurgarrienak ipinita. Eureri, aukerak eta duintasuna emonaz. Hauxe beraz, lurrarekin bat, Otxarkoakoak egindakoa. La oportunidad de ser profesional, amistad que nos haga levantar, aprender para poder avanzar. Gure eskola dugu hau, denonaren ontzako, gure etorkizuna eraikitzeko, irakasle eta ikasle, anai arrebak gara, arraun egiten dugu, denok batera. Denok bat, bideak sortuz, Otxarkoaga, ametsak lortuz. Denok bat,
jasotzen laguntzeko talde bat batera azteko. كان يوحدنا ويفتح الفرص يتحملنا مجموعة الممعات. C'est notre école de tous et pour tous, notre avenir, nous allons construire. Take my hand, take my hair, we're going to learn together. Denokak, bideak sortuz, otsarkoak. Bueno, Bartxe, arotzeria eta sukaldaritza eta hortua eta bana ikusi dugu, Otxarkoaga, egunon! Egunon! Zorionak, enhorabuena, posik! Bai, pozik, eskerrik asko. Hortxe daukazue diploma. Ze polita! Mezuren bat guretzako? Eskerrik asko. Ba, eskerrik asko zeueri eta txalo zaparra da handi hau bezauentzako, eskerrik asko! Lan itzela eta bideo polita eginda, hortxe baita be, Otxarkoagakoak, Bueno, beste salitxo bat honen bestez, eta okerrezpanago bai, euskeriaren erabilererik onena da oraingoan aintzat hartu eta salituko duguna, eta San Fidel ikastolakoek egindako Amalurra bideoak jasoko da hori sari hori, bai? Eta epaileek hause esan dabe. Amalurraren personifikazioaren bitartez, haren gaixotasuna erakutsi dabe, medikoaren konsultan, gizakion implikazioa eskatu eta eskaini dabe Amalurra osatzeko errezeta moduan. Euskera aldetik polito. Horixe binozko beraz epaileek eta hause dozue San Fidelekoen bideoa. Amalurra. Oso txartena, medikora joperraz. Egunon Amalurra, zein sintoma dituzu hau? Oso gaizki nago, sukar handia dut. Ezin dut ondo arnastu eta estule egiterakoan begira. Nirekin mesedez. Mesedez. Hau larria da, zure sistema immunologikoa ahul dago, norbaitek osoitzen zaitu. Ei, zuek, diagnostiko argia da. Gizakiris aguda duzu. Gizakiak natura suntsitzen ari dira eta horrek degradazioa sortzen zaitu. Nire erizainak errezeta emango dizu. Hemen duzu zure sendagaia. Zaintza? Hemen duzu zure beste izan. Respeto. Zuek, bai, zuek. Zuek bakarrik aldo ez da zuen zendatu. Gernika aldetik beraz, San Fideleko ebialdu dozkoen bideo horixe, eta orain bez zuzenean ez daukaguz geugaz, baina eskerrak emoteko bideotxo bat, euren bideotxo bat, euki badaukagu eta hauxe da. Hortxe beraz, eskerrak emonez audio txori hortxe euki dugu bai.
Eta beraz, San Fideleko ibe, txalo zaparrada handia bialduko ziegu. Bueno, sali bi daukagu zenboteko, eta bata, jentearen bideo gustokoena salituko dauena da, eta jentearen bideo gustokoena, Muskizko San Juanekoek egindako Amalurraren altzo magikoa da. Lehen saria jaso dabe, eta orain beste sari bat, bigarren abe hartuko dabe beraz. Eta, bueno, bideoa barriro ikusiko dugu okerrezpanago, hauxe da eta Amalurraren altzo magikoa. Ikusiko dugu, ez dago ikusiko? Ah, vale, San Fidelekoa daukagu, bideoa, el de San Fidel, ez? Vale, San Fidelekoen bideo, lehen audioa entzun dugu bakarrik, bideoa irudia ez dago ikusi, baina alik eta bialdu da den, ez? Ikustea mereziko dago, ez? Kaixo, gu San Fidel ikastelako taldekoak gara, asko postuten gara saritze irabazi izana, eta besarkada bat, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ba, eskerrik asko, zeu eri, San Fidel, beste txalo zaparrada bat, bialduko dugu San Fidel, bai. Hortxe dago bialdu dozkoen bideoa eta eskerrek emoteko, eta orain esan dugu moduan, jentearen bideo gustokoena, Muskizo San Juanek egindakoa izan da, Amalurraren altzo magikoa lehen ikusi dugu, baina orain barriro ikusiko dugu baita be bideo hori. Muskizen bada ikastetxe bat, San Juan ikastetzea, bihotzez maitatzen duguna, urdina da, gure kolorea, lurra zaintzen dugu, hori da gure bandera. Biziklatu zaindu ikasi eta lagundu, amaiurra maite dugu denok batera mundua, agenda binder istentatza gure bidea da, etorkizun hobea gure eskuetan da. Berdea zure etxea da. Nik plastikoa nahi, fosfari. Ona, hori da. Agendari terazkontatze gure bidea da, etorkizun hobea gure eskuetan da. Ebitaldekoa da gure eskola, elkarrekin ikasten dugu, ilusio zeta. Eta bigarren saritxo hori, bigarren diploma hori hartzeko prest daukagu sortxe San Juanekoa. Kaixo, egunon barriro! Hortxe gure txikitxoak, Bigarrena, ze pozik, Zorionak! Zorionak! Eta txalo zaparra dau zeuentzako! Aupa San Juan! Mila esker, ospatu, agur! Agur! Hortxe gaztetxoak, salibik oso pozik gainera. Bueno, eta azkanengoa bainatxako geratzen, emoteko, Eta hau da, bideo guztien arteko, honeena salitzen dauena, eta bertuan Belakruzen zelan ez bagiratuko dan salia da, ekologia integrala izeneko bideoa aurkeztu dabelako bertoko ikasleek eta epaileek hauxe esan dabe. Ideia originala, ezberdina erabili dabe eta oso landuta. Orokorrean, soinu eta irudi aldetik eta euskera berabe ondo erabili dabez. Bideo honek argi eta garbi erakusten dau, zerbait funtsezkoa ekologia integralaren planteamenduan eta ikuspegian. Gizarte talde desberdinen interesak eta planetara aurreratzeko daukien moduak talka egiten dabela.
Alde batetik, baliabideak lortzeko orduan, lurra neurririk barik, ustutzeko erreparorik ez daukan sistema daukagulako. Horrek, herri osoen bizimoduan eta euren duintasunean daukan eraginagaz. Eta bestetik, planetari tratu txarra emotea eta giza eskubideak urratzea alkarregaz lotuta doazela. Bideo honek, Laudato Si proposamenean implikauta dagozan dimentsio guztiak batzen ditu. Biodibertsitatea zaintzea, herri eta kultura kaltetuenak babestea, lan baldintza duinak, eta abar. Eta horrexegaitik, bideorik onenaren saria jasoko dau, Berakruzek egindako ekologia integrala honek, eta oraintxe ikusiko dugu. Lurzatia gure lantegirako perfektua da. Bai, zuhaitz ugari daude. Papelera bat sortuko dugu, dena planifikatuta dago, irabazi handiak lortuko ditugu. Ez dut arazorik ikusten, lurrak erosi eta lanen hasiko gara. Basta hau ez da zuena, gure etxea da, 9. mendetik bizi gara hemen eta lurrarekin konektatzen gara bertan. Leku hau suntsitzen baduzue gure bizitza eta gure kultura ere suntsituko dituzue. Ulertzen dut, baina garapen ekonomikoa zer? Dena ez da diruarekin neurtzen, hemen historia bizitza sustraia dabe eta ezin dira erosi. Lantegi hau eraikitzen bada, langileek ez dute baldintza egokirik izango. Ordutegi luzeak, soldata baxuak, ez dugun hartuko. Ondo, zenbait kontratu egokitu ditzakegu. Ez da egokitze kontua, errespetua eta justizia da. Ez dugu inor esplotatzen utziko, irabaziak egoteko asmorik. Basa hau espezie ugarikentako etxea da eta habitatak suntsitzen badira ezingo dira hemen bizi. Biodibertsitatearekin ez da negoziatzen. Baina animalia batzuk aldatu ditzakegu. Ez da ezin objektu mugitzea bezalakoa. Espezie bakoitza orekaren parte da eta hori ezinezkoa da berrera ikitzea. Lantegi hau eraikitzea gure osasunari ere eragingo dio. Airaren eta uraren kalitatea kaltetuko du. Kutsadurak ez du mugarik ezautzen. Agian iragaziak jar ditzakegu. Horrek ez du inoiz naturara eskatuko. Prebentzia beti hobea da konpoketa baino. Agian gehiegi zentratuta gaude diruan. Bai, diru irazia baino garrantzitsua dagoen alderdi asko. Ekologia integrala ez da naturaren defentsan bakarrik oinarritzen, baizik eta guztion bizitza babestean, kultura, lan duina, biodibertsitatea eta gizakien ongizatea. Planeta zaintzea gu geu zaintzea da. Hortxe ba, ekologia integrala, hementxe Berakruzen geratuko dan diploma da hau, eta beraz modu virtualean ez, hau zuzenean emongo duguna, eta Kerman Lópezek, bikario nagusiak emongo dau diploma, zatoz mesebez emotera. Hau da diploma, Berakruz ikastolakoek irabazi da bena, euren ekologia integrala lanagaz, eta batozela Berakruz ikastolako ordezkariak be sariaren bila, ia hemen daukazue diploma, zatoz mesebez bila bai. Txalo, hartuko ditugu, oso ondo. Lehenengo atala argazkia eta gero ja berbaengo gozue, bai, atala argazkia, Kerman, argazketxo bat, una foto, a ber. Hortxe argazkia eta gero ja berbalditxoa, bai? Oso ondo, hortxe, saria, Berakruz ikastolak beraz, ekologia integrala lanagaz, lehenengo saria, oso ondo. Eta prez daukaguz baita ben neskak berba egiteko be, horre diskursoen bat prestatu da bai, eta oraintxe bertan entzungo dugu, ia zer daukien esateko ia. Egunon, lehenik eta behin eskerrik beroenak antolakuntzari lehiak eta hau bultzatzeagatik, eta ekologia integralak zer esan nahi duen hausnartzeko eta adierazteko aukera emateagatik. Proiektu honek ekologia ez dela ingurumen kontutza ulertzen lagundu digu, baizik eta bizigaren mundua osotasunean ikusteko modu bat dela. Rol desberdinen bidez, enpresariak, herri indigenak, giza eskubideen defendatzaileak, osasun arloko profesionalak eta naturaren aldekoak. Ikusi dugu ikuspegi guztiak lotuta daudela. Ikaskuntza honek mezu argi bat uzten digu etorkizunerako. Garapena naturari eta pertsonei batera begiratu behar die. Eta erabakiak modu bidezkoagoa, jasangarriagoa eta kontzienteago batean hartu behar dira. Ekologia integrala jardun aurretik pentsatzera gonbidatzen gaitu. Eta orekan oindarritutako gizarte bat eraikitzera. Eskerrik asko gure lana baloratzeagatik eta horrelako ekimenak sustatzeagatik.
Eskerrik asko zeueri egin dozuen lan eder honen gaitik eta saria zeuek irabazi dozuen, merezi dozuelako. Eta non beste Germán López, zuri berbea emango dozugu bai. Ez, berba egin behar dozula, bai. Bai. Horentxe, hemen dixerik, ez? Venga, zure txanda. Egunon, ezer baino lehen parte hartu dozuen ikastetxe guztioi, zorionak. Aunque festejamos un premio principal y menciones a los 8 mejores trabajos, los 36 videoclips presentados expresan que los centros diocesanos en su conjunto estáis interesados en cuidar la relación entre la humanidad y la tierra. Zer ematen digu eta zer ematen diogu. Ezin leku barik aurkitu amalurra aitatzeko. Ingurune berezi honetan, arbolak, errekak, mendiak, udabarria, hemen naturea arnasten da. Baina beste leku askotan amalurra gaixorik dago, eta gu gaixotasun horren parte gara. Sí, nosotras, las personas que habitamos este mundo, tenemos algo que ver con que el mundo esté así. Aunque también estamos a tiempo de ser parte de la cura. Y vosotros, vosotras, lo habéis entendido. Lo habéis contado en imágenes, con música, en euskera, con creatividad. Lehiaketa honetan parte hartuta ikasi dozuena, horixe da gaurko munduan behar dauena, benetako keinu txikiak. En vuestros videoclips recogís algunos gestos que no necesitan esperar a cuando seáis mayores. Utilizar más los pies o la bicicleta. Comprar solo lo necesario y alargar la vida útil de las cosas que ya tenemos. Fijarnos en las necesidades de las demás personas y cuidar de ellas. Sí, la ecología integral necesita pequeños gestos, como plantar un árbol, pero sobre todo lo que necesita es que eduquemos nuestra conciencia para entender que cómo tratamos la tierra y cómo nos tratamos entre nosotros y nosotras está conectado. Todo tiene que ver con todo. Lotuta. Estáis en una edad muy bonita. ¿Para qué? Para abrir la mente. Tenéis ojos para ver lo que otros no ven. Voz para contarlo. Y manos para construir un mundo más respetuoso con las personas y con la tierra que nos alimenta. Izan zaitezze beste mundu batera bizidan, mundu baten protagonistak. Un mundo que apueste, como habéis dicho en todos los vídeos, por modelos energéticos sostenibles, que promueva economías al servicio de todas las personas, que fomente el consumo responsable, que reduzca el impacto ambiental. Epaimaiak, ikastetxeek, gai ezberdinetan erakutsitako konpromisoa azpimarratu dau. Gizarte zuzentasuna, anaitasuna, kontsumo arduratsua eta planetaren zaintza nabarmendu diran lanetan. Eskerrik asko ikasleoi be, osoko ekologiaren alde egotearren. Vuestros alumnos son como las ramas de árboles en primavera. Necesitan de vosotros de la misma manera que las ramas necesitan del tronco para permanecer alto, llenas de hojas recientes y fresco verdor. Ikasleak hasi daitezan andereño eta maisuok, sustraie sendoak behar dozuez. Laudato si eta Fratelli Tutti bebai. Son un buen abono. Aportan un mensaje que integra ciencia y ética, humanidad y esperanza en un futuro a construir. Y lo logran, además, mediante un lenguaje con el que nuestras familias pueden sintonizar bien. Entziklika horretatik sartu eurtenea egiten badozue, Elizbarrutiko ikastetxeetako proiektuan murgilduko sarie. Aplicadlas y estaréis haciendo de vuestra opción por educar escuela de cuidados, escuela de paz.
Eta neska mutilok, jarraitu kontetan, kantetan eta mundu hobea grabetan. Zorionak berriro. Bueno, hortxe Kerman López bikarioaren mezua, eta besteak beste, landareak eta zuhaitzak eta adarrak eta aipatu duzkuz, ez? Zuhaitzak, orain koreografia hori, oraintxe bertan ikusiko dugu, Mirari Martini eta La Immaculadako gaztetxoak hementxe prez daukagu zelako dantzan egiteko. Udazkenean dabil, horrela dantzari. Zuhaitza geratu da, adarrak ageri. Itxarongo diogu, uda berriari. Zuhaitza izan dadin, berriro zaindari. Zuhaitz batzuk ordea, dore handiko hosto. Pagoa, aritza, lizarra, artea, pinua, sagarrondoa, izeia, ezia, laritza, lertzuna, zumarra, zedroa, aranondoa, urkia, pagoa, aritza, lizarra, artea, pinua, sagarrondoa, izeia, ezia, laritza, lertzuna, zumarra, zedroa. Ezinbestekoa gure zuetzak.
Eskerrik asko ba, La Inmaculadako gure artista gazteei eskerrik asko zan ez ba, mirali, mila eskerro eta be dantza honek erakusten hortxe alegina egitea gaitipe, eta bueno, orain bai, orain amaitu behar dugu, eta eskerrik asko, esan dugu moduan, hemen batu salien hoi, baita ebi saleko irakasle, ikasle guztia hortxe dagoz konektauta eta mila esker zueri be, streamingez jarretzen zagozien hoi, eta batez be, bideoak eta lanak egin dituzuen ikasle guztioi, eskerrik asko, eta irakasle hoi, be bai, ez zeuen lan barik, hau ez da posible eta eskerrik asko, Somorrostro ikastegiko ikusentzunezkoetako ikaslei be, hau guzti hau posible egin dabelako, sare guzti hau, danok konektauta egotea, eta honek konexio guztia posible egin dituelako, txalo zaparra da handi bat, Somorrostro ikastegiari, ondo merezita gainera, ikasten dabena, metxe praktikan epini dabe eta irakasleekin batera, Vicente Bortxedago eta beste guztia pe bai, eta mila esker beraz lan hori egitea gaitik bai. Eta bueno, datorren urtean beste gai bat izango da, eta beste saliketa bat izango da. Eta bien bitartean, jarraitu zuek, mundua zaintzen, eta danok jarraitu dago baitabe alkar babesten, eta alkar zaintzen. Mila esker, eta datorren urtera arte. Agur!